Ez dira filmetako protagonistak. Ez dute estadiorik betetzen, baina haiei esker gehiago eta hobeto bizi gara. Gure zientzialariak ikusten ez dituzun heroiak dira. Ez dira ospe bila ari, erantzun bila baizik. Euskadin, gaur egun, bizi ondarren bila dabiltza Marten. Gure hiriak hozteko gai diren hormigoiak sortzen. Software kuantikoa garatzen. Gizagaruna hobeto ulertzeko bideak aztertzen. Edota bizitzak salbatzen dituzten tratamendu berriak probatzen. Eta hemen dihardute, zehaztasunez, konpromisoz eta diskrezioz. Gure zientzialariak eroi ikusezin gisa zaindu eta balioestea, zientzia zaintzea ere bada. Haien lana gure etorkizuna delako. EITB, gizarte transformazioan ekinean.